Gu Ainhoa Olaso eta Nara Garzia gara, hemen Bidezia Maitasuna film laburraren zuzendariak, eta zinegin estrainatuko dugu gure lehenengo film laburra. Nahi baduzu geratu zaitez nire etxean. Leire, hau ez da bi gauetarako exilio bat. Bai, hemen Bidezia Maitasuna 14 minutuko fikziozko labur bada. Kontatzen dagoena pixka neska gazte baten historia edo bizitzako momentu bat, dala gurasoen etxetik irten aurreko momentu bat. Kasu honetan amarekin harreman nahiko intentsio bat dauka eta joan aurretik lehertu egiten da harremana eta egoera bera, ez? Bazkaldu duzu? Bai. Aurrengoan abisatu. Zer? Hurrengoan abisatzeko. 2008an idatzetako gidoia ordutik eta gaur arte garatzen ibili gara zentzu askotan, aukera mentoretza programan parte hartu genuen, hemen iaz egon ginen pitxin bat egiten zinegin bertan, beka bat jaso dugu Durango udalaren partetik, EHUko Mikel Laboa katedratik bai laguntza bat jaso dugu, eta uda hasiera honetan eukin dugu Kimuaken katalogoan sartzeko aukera. Ordutik beste 6 hizkuntzatara itzuli da film laburra, eta gogoz ja estrenatzeko eta jendeak ikusteko eta iritziak jasotzeko. Orain arte ikusi da benen partetik bai jaso dugu olako erreakzio bat gogorra den sentsazioarekin edo geratu dela, mugituta, eta horrek bai emango dugu zer esana, nor sentitutan empatizatuta edo egoerarekin, norrez, zer eragiten dau, zein komodidade, pixkat horren bila joan gara bai, ez?